Kaixo, nik jago naiz eta gaur martxa rusa bestia joko dut. Kaixo, ni Lautaro naiz eta gaur joko dut Pequeña Balada. Kaixo, nik Ike naiz eta Jeme Berrok tokatuko da. Kaixo, ni Leonor naiz eta Promenadea joko dut.
Kaixo ni Nora naiz eta Joy to the World joko dut. Kaixo, ni Olinpiadore naiz eta gaur estudio bat joko dizugu. Kaixo, Goxas eta Olatz gara eta gaur Ark de Gerard Angelixin egingo dugu.